apostoluen eginetatik. Orduan, apostoluak Jerusalenera itzuli ziren Olia menditik. Mendi hau Jerusalendik hurbil dago, kilometro batera eskaz. Etxeraturik, bizi zireneko goi gelara igo ziren. Ona nortzu ziren. Pedro eta Juan, Santiago eta Andres, Felipe eta Tomas, Bartolome eta Mateo, Santiago Alfeorena, Simon Zelote eta Judas Santiagorena. Guztiok emakume batzuekin eta Jesusen ama Maria eta anaia Rebekin bihotz batez otoitzari emanak bizi ziren. Senideok, Maria itxaropenaren ama dugu. Ez da adibide bat bakarrik, gida bat ere bada. Eta gure alde parte hartzen duen ama bat ere bai. Batzutan, gure eguneroko bizitzan, gure fedea astindu dezakeen frogak ditugu aurrez aurre. Baina une horietan, Mariak aurrera begiratzera laguntzen digu, berak egin zuen bezala. Frantzisko aita santuak, Maria itxaropenaren ama bezala aurkezten zigunean esaten zuen. Mariak erakusten digu itxaropena. Dena galduta dagoela ematen duenean ere, aurrera egiten. Jainkoaren indarrean sinisten du eta harengandik dena espere du. Maria itxaropenaren ama bada, gu seme-alabak bezala, munduan itxaropen horren zabaltzaile izatera deituak gaude. Mariak ez zuen bakarrik gozamen unetan itxaron, Jesusen jaiotzan bezala, baita iluntasun eta oinazegunetan ere. Kalbarioan, Mariak ama batek jasan dezakeen sufrimendurik handiena bizi izan zuen. Eta une horretan ere, Mariak ez zuen itxaropenik galdu. Berak beti pentsatzen zuen sufrimenduak ez duela azken hitza. Eta jainkoa lanean ari zela baita oinazeetan ere. Horregatik, itxaropenaren ama deitzen diogu Mariari. Erakusten digulako benetan itxaropena ez dagoela kanpoko gorabehereetan. Jainkoarekin dugun harremanetan baizik.